proiektu guztiak ere martxan jarraituko dutela, eta etorkizuneko euskal irakaskuntzaren aldeko ezagite bultzada ekimena, aleginak, proiektuak martxan jarraituko dutela, hori pentsatu nahi dut, ez da? Bai, hori argi dago, horrelak zailburuak horrela adierazi du, eta guk, bueno, hamendik itxira Eusko Jaurlaritzak dekretu kurrikuluen borradorkea aurkeztu behar ditu, eta momentu horretan, jakingo dugu, konpetentzietan oinarritutako euskal kurrikulunaren alde egiten duen, ala lonzen dekretu kurrikulareri jarraipena egiten duen. Eta hori momentu hori klabe izango da. Euskarara bueltatuz, momentu honetan, lortu deno akordio horrek balio du lehen esan dudan bezala, lonzeren aplikazioa zaiesteko, eragine txarra baitzen, baina horrek ez gaitu eramaten aurrera. Guk espero duguna da, orain, dekretu kurrikularrak mai gainean ipintzen direan, eta lege berriaren negoziazioarekin hasten garenean, momentu horretan, eta euskararen arloan lehen aipatu duan helburuak horregotea, eta bueno, etengabe aldarrikatzen ari garena, ez da, euskaran ardaztutako eleaniztasunaren planteamendu garatu eta bultzatuko dela lege horretan. Beraz, esan dezakegu inpas batean gaudela, baina bai guk esaten duguna da akordio horretan lortu dena euskararen normalizaziorako ez du bereziki bultzada bat emoten. Baizik eta gaur egunean daukaguna bermetu. Bai, guk uste dugu behar dela gehiago. Ez egit, pentsatzen hasita estenategiak, ez da, hau horrela espalitz eta akordio itxi izan espalitz, edo murgilketa, edo Kataluniaren moduko murgilketa, edo zanga eredu batean bageunde, agian, egin momentu enten ja, lonze ezarriak enduke gainean, ez da? Bai, horretan hori... Kasu horretan zein izango litzaken eskenategia ezagite irudikatu ere dezakegun. Bai, oso zaila izango zen irudikatzea, egia zen da lonzeren aplikazio zuzen aizkuntzetan atxera pausu nabarmena bat izango zen, hori horretan ez dago dudarik, lehen horregatik, dinot, alde batetik azpimarratzen duguna da lonzeren aplikazioa zaiesteko akordio bat dela, baina ora berean ere gure herriak euskeran behar duena garatzeko nahikoa ez dela. Hori garatzeko beste ezer behar dugu. Bueno, gainerakoan, Kristina Oreztek esan zuen, gainerako puntu guztietan, lonze diolokorrean elegitea jarria diola konstituzionalean rekursoa, elegitea. Ez egit, alde horretik, zen meiatako itxarapena dauka koldote ditu? Hombre, nik uste dut orokorrean koldote ditu, eta gizarte osoak, ez zelatna, Tribunal Konstituzionalean orokorrean itxaropen gitzi dugula, ez da, orain dela gitzi ikusitako Katalunian gertatutakoaren adibidearekin, nik uste dut hori nabarmena dela, eta nik uste dut Jaurlaritzak ere itxaropen gutxi duela, baina egia dana da Jaurlaritzak ezinbestean egin behar zuen kontu bat zan, errekurtu hori ipintzea, ze oso nabarmena zan gure erkidegoaren eskuduntzak zapalduak zirela, beraz, ezinbestean egin beharreko edo jarri beharreko errekurtzoa zala, eta nik uste dut ondo oinarritutako errekurtzoa, eta benetan beste justizia estenatoki baten egonezkero, aurrera joateko aukera handiko errekurtzoa, baina egia zan da azken bola dantan ikusita Tribunal Konstituzionalaren bidea, bai, nik uste dut denokor esperantza gitzi dugula. Jaurlaritzak errekursoa egin zezakela esan zuenetik, Kristina Oreztek adierazpena egin zuenetik, denbora bat igaro da, agian Jaurlaritzak, ezagut iruditzen zaizuna, legin bat egin duela, behar bada itxaropen bat izan duela, agian akordio zabalagoa posible zela, ezagut Espainiako gobernuarekin, nola baita Euskadiko Erkidegoa lonzeren eraginpetik kanpo guzteko, eta azkenean bi puntu horietan geratu dela kontua ikusi behar izan duela, ez? Alegin egin duela, ez daukagu inungo zalantzarik, baina biztan da estatuarekin lonzeren gaian akordio zabal baterako aukerarik ez zegoela. Nik uste dut Alderdi Popularraren bere biziko garrantzia du lonzeren indarrean ipintzea estatu osoan eta eran berdin batean, beraz, alegin hori eginda, baina nire uste dut hasieratik ez zutela izango esperantzean dirik. Eta nire uste dut ere gero egia zan da olako errekurtso bat ipintzerakoan, lantzerakoan denbora behar da, bizkate ondo aztertzeko, eskuduntzar mailan zein arazoak, nondo den arazoanik eta nondo den aukerak. Ez dezaguna aztu, lege organiko bat izan da ere, lege organikak bakarrik eskuduntzak, oinarrizko eskuduntzak arautu behar dutela, eta era mugatu batean. Beraz, hor ondo aztertu behar zanazan, ze punturaino lonzek egindu aratago joan. Beraz, nik uste dut,
eskumenen inbazio hori ondo argumentatu. Hori, klaro, behar izan duen denbora hartu duela, ondo oinarritutako errekurtsoa dela, zoritzarrez, ba, aztertu behar duen tribunala, ba, bueno, badakigu normalean, bueno. Eta beraz itxaropena izatekotan, ez zuen ikuspegitik, zer dago, urrengo hauteskunde haietan, non eta agian Partidu Popularrak gehiago galduta oposizio guztiak berriz ere L11 indargabetuko luken? Guste, guretzat hori baino asko zere garrantzia gehiago da, du hemendik itxira gure marko normatibo bat, propio bat garatzea, hau da, lege berri bat izatea. Zentzu horretan, lehendakaria eta Cristina Jaunak andereak barkatu esan dute apostu horren aldekoak direla, eta nik uste dut hori sekulako garrantzia do. Badakigu lege bat bermea ez dela, lege organiko baten aurrean, lege hori bermea ez dela, baina guretzat ezinbesteko baldintza eta aukera hezkuntza proposamen berritzaile baten inguruan indarrak biltzeko. Egiteko planteamentu berritzaile bat, nun helburu nagusia gure hezkuntza sistema propio bat garatzea. Ni uste dut ezin gara itxaroten egon, ia Alderdi Popularrak hauteskundea galtzen duen ala ez, eta guk gure bide propioari ja aurrera eraman behar dugu. Eta lege hori adostuko balitz behingoz, hemen erkidego mentzat, adostuko balitz eta benetan legebiltzarrak onartuko balu, zen litzake estenategia hori lege hori ere konstituzio zizegira eraman izango litzakela, agian bere inkonstituzionaltasuna frogatzeko edo? Lehenengo pausua erreza esan izango, dinotamen gure herrian hezkuntza lege bat aurrera ateratzea oso zaila delako, baina hori lortu ezkero gure ustez lehen esan dudan bezala bermea esan izango, jakinda ere lege organiko batek duen indarra, eta ziurrazki estatuak errekurrituko zuelako, baina egia dana da, bai, indar politiko izugarri bat izango zuen. Gure parlamentoak hori olako lege bat onartzen badu, sekulako indarra eukeko zuen, eta lehen esan dudan bezala, sortuko zirela ezinbeste, oza, baldintza eta aukera indartzu batzuk, gure hezkuntza sistema propio defenditzeko. Eta lege horren lanketan sortuko ziren akordioak eta sortuko ziren aldekotasunak, horreri gero lege bat, hoi errekurtso bat dintartez atzera botatzea, bueno, ni uste dut erantzuna asko zere handiago izango zela. Baina, deko izango litzakela. Bueno, beti mugitzen gara, zuruzkin, nahi arenta ezinaren bitarte horretan, eta gauz, adierazpenak entzuten ditugu modu batera, zein bestera. Desobeditzea da, beti ere horratzean agertzen den hitz hori, ez da, behin egoera ontan eritxezkero euskararekiko nahi genukenetik hain urruti baldin bagaude, eta nola egin zer egin desobeditzea, eta aurreko batean duzet urtarrilean izan zinela hemen txek gurekin izketan, eta itzen genuen Euskal Gidaz, eta Euskal Gidan desobeditzeak ekarri zuen ondorio, azken baten zuen urruntze bat, ez da, Euskal Ikastolen federazioaren, elkartaren urruntzea. Zekite, kasuetan behin berriro, nola eta gertzen da berriro posibilitate hori, ez da, desobeditzeko bideari eutxi eta aurrera egin. Baldago rekorridorik? Nik uste, desobedientzia, aurpegi ezberdinak ditu, ez da, eta nik uste, desobedientziarako bide batzuk jorratu behar direla, bai, ez da. Baina, bide horiek zeintzuk dira, gu gure hezkuntza sistema, gu gure hezkuntzarekin aurrera jarraitzea. Eta horretarako, ezinbestean lagungarria izango dela, esate baterako hemendik itxira Jaurlaritzak aurkeztu behar duen dekretu kurrikularrak, hor bide bat izan daiteke. Dekretu kurrikular horiek lehen esan dudan bezala, kompetentzien oinarritutako euskal kurrikulunari sustatu eta garatzen badute, benetan hori kakotzen artean desobedientzia bide bat da. Azken finean gu gure edukiekin, gure ikasle guk pentsatzen dugun edukiak ikasten badute, hori desobedientziarako ere formula bat da. Eta nik uste dut ere kaso honetan inteligentziaz jokatu behar dugula, ezta. Eta badaude, orain arte ezarri diren neurri batzuk, ez dutela bereziki min egiten gure hezkuntza sistemari, eta orduan horretan joan behar gara pizkat egokitzen, ezta. Horain arte, zete baterako, ebaloak eta ebalazio diagnostikoa egiten zana LH4-en, horain L11-en eraginez LH3-ra pasatuko da. Azken finean, ebaloak eta horretan erabiltzen diren edukiak eta ebaloak eta egiten duen administrazioa gurea bada, guk zete baterako horretan ez dugu arazoan dirik ikusten.
Beraz, bueno, horretan ere, ba, esate baterako, inteligentziaz jokatu beharko dugu. Eta beste gauza batzuetan, oinarrizko eta garrantzi gehiago dutenak, hau da esate baterako kontenido kurrikularretan, horretan bai, tinko egin behar gara eta gureak aurrera eraman. Egunotan lehertu den beste ezakiz, ba, beste kontua, Nafarroakoa izan da, Nafarroako testu liburuak eta Hiribas hezkuntza sailburuak aurkitu duen ba, ezakit, pekatua, ez da nolabait hainbat liburutan edo. Salaketa batek sortarazi du antza azkeneko ba, ezakit, jazarpen hau edo ustezko Nafarroa Euskal Herria balizko batean gaizkiko kokatzearen kontu hau, hirugarren urtea da, honelako kontutan sartzen dela Nafarroa, ez dakit, hemendik Euskaditik begiratuta, nola ikusten duzun, ba, hor gure alboan dagoen Nafarroa hartan gertatzen ari den hori. Bueno, Ikastolen elkarteko lehendakari izatetik aparte, Ikas Elkar editorialaren lehendakaria naizen heinean, guk oraindik, bueno, ba, itxaroten ari gara, ez da, oraindik, bueno, ia ziur gaude liburuen artean gureak daudela, baina oraindik bueno, ziurtatu. Ia ziur zen, ez dakizuela seguru gainera. Ez, horregatik hortara ni joa, nahiko bitxia izan da UPN-ek publikoa egin duen bezala gai hau. Ez du aipatu zeintzuk dira editorialak, ez du ez da aipatu bakarrika aurkeztu du argazki edo, baina guri oraindik ere ez digu notifikatu gu horrien artean gauden, egotekotan arazoak ze horrietan, ze liburuetan, ze mailako arazoak, osea, publikoki egin du eszenifikazio bat, baina horren atzean egia dena zer dago, zabalduta zegoela orain dela hilabete batzuk prozedura administratibo bat, esatu batero kasu honetan gurekiko, eta prozedura administratibo hori amaitu baino lehen, atzo, bueno, sorpresas ikusten duguna da, bueno, ba, badirudi, ba, gobernuak, bueno, ba, olako erabaki bat hartu duen, prozedura administratibo oraindik amaitu barik dagoenean. Beraz, irregulartasunez beteriko prozedura eramaten ari da aurrera, eta horren barruan, guk oraindik ere ez dakigu, naiz eta prozedura administratiboa zabalduta ere, ez dakigu benetan zein liburutan, eta zein horrietan, eta zein tokitan, beraiek aipatzen dituzten arazoak daude. Eskola mundutik urrutixeago gaudenontzat, gure ikusleen artean seguru den denek ez dakizkitela eskola barruko eta testu liburuen gora bera hauek zehazki, zuek liburu bat egiten duzuenean, Euskadiko erkidegorako egiten duzue bereziki eta beste bat Nafarroarentzako edo liburu bat egiten duzue eta liburu hori erabilgarri izan daiteke, bueno, ba, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan edo eta Nafarroan eta agian baita Lapurdin ere. Hasierako planteamendua Ikas Elkarren barruan Euskal Herri osorako materiala prestatzea da. Gero jakin badakigu kasu batzuetan egoki itzapenak egin behar direla. Baina printzipioz material guztiak Euskal Herri osoan erabiltzeko materialak izaten dira. Nafarroekin ez da lehenengo aldia dugun arazoa, lehen beraien doakotasun programatik bota zituzten gure liburuak, baina garai hartan negoziazio horren barruan ere eskaini genion aukera bat da gure oinarri bezala Euskal Herrirako egiten ditugu materialak egotea eta holako anexoren bat Nafarrokoa, baina hori ere ez zuten hartu. Beraz, gure aldetik hori egiterakoan Euskal Herri osorako egiten dugu eta gero ba bueno, ba Nafarroak zailtasun horiek daudoz. Ezin duguna ahaztu behar da Nafarroko gobernuak orain dela 6, 7, 8 urte ez dut ondo gogoratzen erkidegoko kurrikuluna ere errekurritu zuela. Nun zergatik agertzen zen Nafarroa Euskal Herriaren barruan. Hau da, obsesio hau dator orain dela urte askotik eta obsesio hori heldu zen puntu horretaraino. Hau da, beste erkidego baten kurrikulun ofiziala errekurritzea. Galdu zuten hori, baina egia dena da, ba, bueno, nola hemengo kurrikulunean Nafarroa aipatzen zen, ba, errekurso hori ezer ezean geratu zen. Baina gure ustez adierazgarria da, bueno, obsesio hori ze punturaino heltzen den, ezta? Eta orain gertatutakoa, ba, bueno, gure ustez holako lehenengo balorazio banda paso bat aratago eman dutela. Orain esaten ari direna da liburuak debekatuko dutela. Eta bueno, nire ustez gaur egunean holako planteamentuak sinak dira, ez bada liburu hauetan horretan agertzen dena, ba bueno, ez dakit ni ze mailako astakeria den. Bueno, Euskal Herriaren ukazioa, hori da bada Hiribas zeriona, ez da? Euskal Herriko ukatuna ez da ikurriñarena, bueno, ba diskutitik agian. Liburuetan egiten den planteamentoa Euskal Herriaren inguruan, logikoki, hezkuntzan ari gara, hizkuntza eta kulturaren inguruko planteamentoa hori dek. Bai, bere mapak ere debekatuak egongo ziren. Bere mapak, ez? Bona parte gehiinako mapa batzuk, debekatuta ez direlako gaur egungo, ez egiten Nafar ordenamendura atxikitzen edo. Hori da. Bueno, Orion etzi kilometroak,
herria txikota, nik ezakite euskaldun askok herria txikota zer den ulertu dezaketen ikasiko duten oraingoan edo, ezta? Bueno, ba, pentsat ikastolaren aldetik alegin handiak egin dira, ni uste dut hor bideo zoragarri horretan oso nahiko ondo adierazten da, eta bueno, ba, ni uste dut, bueno, ba, askotan bueno, euskara batua edo horrek bueno, ba, azpimarratzen dugunean horren balioa, ba, bueno, nik uste dut gero herrietan, bueno, dauden euskalkiak edo dauden euskarazko joerak ere bultzatzea, ba... Bueno, izan ere, herria, atxe azu zaizue, eta ez baita herria, herria txikota, bueno, beste kontu ba baita ez da, eta txikota zer den ere, asko ezakite badakiten, ez da? Bai, txikota ez dago. Epotinak, txalupak, ontziak lotzeko sokak esan ez dagoen, ez da? Eta herria, ba, tira, jetxi eman, deit... Arriar, ez da, erderazko arriar edo arria, ez da. Bai. Eta hortik baina, klaro, ba, horrela esan da horretean, zenbatera nio dakigun gureaz, ze aukera gutxi izaten dugun, ba, gure izkerak ezagutzeko edo, ez? Nortarako balioko du kilometro. Bai, espero dezagun. Noiz benka horrelakoak erabiliak izan dira. Ba, Bizkaian izan dako ibilaldi batean txanga hitza, askorentzat ez ezaguna dana, baina kostaldean dano dakiguna, buruz botatzea uretara. Murgile egitea. Horretarako ere, balio garria da, pizkate izkera horiek pizkate pizteko eta indarrean ipintzen. Eta ikastolari dagokionean, Orioko ikastolak, bere beharkizunak, bere beharrak edo, aseko hote dituen kilometro hauekin. Espero dugun behar, etxen justu lan izugarri egiten ari direla, egur aldia badirudi ja ziurtatuta dagoela, beraz guk espero dugu kilometro erraldoi bat izatea, azken urteetan izan diren bezala, eta proiektoria horrela eramateko, sosak edo, jasotzea, nahiko. Tira. Hamarrak honezkero jota dauzkagu, hamarrak eta minutu bat, azkeneko gure txanga edo txangoa edo murgilketa gure solaskideekin, iruditzen bat zaizu. Bai. Seguru desiatzen dut, gainera zimarrak eta galderak egiteko, beraz, nahi duzunak. Ikar. Jepa bai, egunon. Hasieran hitz egin duzue, Lomceren inguruko, Jaurlaritza eta Madrileko Gobernuaren arteko akordio horri buruz. Akordioa, ondo ulertu bat nuen, duela hilabete luze itertutakoa da. Jakin nahiko nuke zuek zein egunetan, egon doiz enteratu zineten horretaz, ez zuzen ere, larren batean ikastolen ikasturtea ziren ekitaldia izan zelako Andoainen, bertan izan ziren lehendakaria eta sailburua. Eta horren inguruan etzen ez ere ezan, eta jakin nahiko nuke ia zuek ebasen egiten, edo nola enteratu zineten horren. Akordioa egia dena da, orain boletinen publikatu da, baina akordioak abuztuak eta beratziko akordio bat da. Guke ez genuen ezagutzen kontenido zehatza, baina bai bagenekien horren inguruan akordio bat zegoela. Ezagutzen genuen lerro nagusiak, baina oraindik ere zehaztasunez ez genuen ezagutzen, eta boletinen argitaratu denean hor ezagutu. Beraz, lerro nagusiak bai jakin bagenuen hortan lortua zegoela, baina klaro, jakin barik garapen zehatza zin zen, ez genuen nahi horren inguruan adierazpenak egitea, baina bai bagenekien. Eta lerro nagusia egitatik garapen zehatza eta letra txiki guztiak irakurrita gero, sorpresarik egon zen, ala jakineko bidetik zetorren akordio? Jakineko bidetik, gitzi gora bera bagenekiena hor ustartu da, egia esan da zehaztasun gehiagorekin, neurri konkreto batzuk ere badaudelako, baina bai lerro nagusia ezagutzen genituen, eta egia esan da, klaro, ezke Lomce izan den modukoa, gehiagorako ez zuen emote akordiorako bidea. Akordioa lortu dena akordioa, egia esan da, kontestu horretan lortu dezaken akordioriko berena dela, esango genuke. Baina, klaro, muga horiek dira, beraz, ez dago. Bai, nik iru gauza azpimarratu aldeatik, akordioaren aldetik, egun dagoena bermatu dela, bakarri bermatu dela esatezen duen, eta nik esatet ez da gutxi, ez? Horain dagoen zentralizazio tendentzio horrekin eta atzera egitearen dago jarra horrekin, horain dela gutxi Erkoreka jaunak ere salatze zuen hain gogorki, horain dagoenari eustea ere ez da gutxi. Ez dugu konformatu behar, atoz nago, baina ez da gutxi.
alderratik arratikan akordioari ba bere balioara ere emateko, ez? Gero elegitearen ingurutik ba bueno, santasunez ba bueno, badiduri ondo oinarrituta dagoela eta lan ona egin dela eta hemen ba itxaropeneko dei bat, ez? A ber, noizbait behingoz Tribunal Konstituzionalak ez ba sorpresa atxiki bat ematen digun, ze bentzat ba ez dakit negargarri izango litzake pentsatzea beti eta beti beti eta beti badakit, ba esperantzarako aukera gutxi dago, nahi eta saldu ba hori ona balin bada eta behingoz a ber objektiboa izaten den eta lan ondo egin oinarritutako lana baloratzen duen eta behingoz sorpresa txekin bat izaten dugun, ez? Eta gero ba adostasuna eta hori hizkuntza arloan ba hori lege bat araudi bat behar dezun aldarrikapenekin bat eginez ea nik iraunkortasuna beharko hizkuntza munduan eta bai estatu aldetikan ere hainbeste lege hori legegintzaldi bakoitza ministro bakoitza bere inpronta sartu nahian lege aldatu lege eta horrek kaltea besterik ez dio egiten hizkuntzari, gure ekonomiari, etorkizunari, gauza guztieri, nik uste hor behar dugula, ba Finlandian da dagoen bezala paktu iraunkor bat, urtea joan urtea kortori gobernuan zein dagoen, berdin zaiona, iraunkortasun hortan jarraitzen duelako, horrek ematen diolako, ba gizarteari ere sendotasun bat hezkuntzan izako funtsezkoa delako, ez? Eta hor dei bat egin, ez? Ba nik iraunkortasun hori bermatzeko alegina egin dezagula, utzi ditzagula gure osasioak daukagun desgrazia hori, hau da hezkuntza eta hizkuntza gure obsesio partikularren bandera egitearen desgrazio hori, Euskal Herria daukan desgrazio hori alde batera utzi eta ea ba gai garen, ez? Ba hori lortzeko, ez? Nik hiru gauzak. Bai, Mikel. Bai, labur ez eta horren arira, ez? Suposatzen da Alderdi Popularrak egingo absolutua galduko dela eta hortik aurrean beste lege bat egongo dela. Claro, ziklo batean, esan daite ikasle batek 3 o 4 sistema edukatibo ezberdinekin egitea hezkuntza obligatorioak zanolako eragina dauka azkenen gazteentzako, ez? Galtza ni naiz, ni naiz EGB egin genduen horietarikoak, urte pilo bat eman genituen EGB egiten, eta kitxo, gero aldatzen hasi ziren, eta horrek zer egin dauka, abstentzia modelo batean, beste batea bukatzen zu, zerbait ikasten dute? Hainbeste aldaketak inumeak eskolatan. Lehen aipatu hau Euskaldunok obsesio bat dugula hezkuntzarekin, Euskaldunok obsesio bat badugu hezkuntzarekin Estatu Espainian zer esanik ez eta etengabeko aldaketak eta ikusten dena da hezkuntza ere politikoa dela, ezta azken finean sekulako eragina duela eta claro, hori da arazo nagusia. Akordio zabal bat inoiz ez dela lortzen eta gobernu bakoitzak bere inpronta nahi dau ezarri eta horren ondorioz, ba legeak aldatzen direla sekulako garrantzia duelako hezkuntza, ba herri bat osatzeko. Beraz, gobernora heltzen direnean, ba bueno, ia gertatzen bada orain arte gertatu dena, PP-ren hezkuntza legeak indarrean inoiz ez direla ipini, normalean hori martxan ipintzen dutenean hauteskundeak galtzen dute. Beraz, bueno, ba kasu honetan konstituzionalaren inguruan zelanda kostumbre doitura hori, ba bueno, txarra bada ere, ia kasu honetan ba kostumbre hori emoten da eta barriro ere galtzen duten hauteskundeak. Azkenen akordioak aipatzen dituzue eta akordioen nahia edo nik ez dakit posible den ala ere, hemen adoktrinamendu hitza etorkinari burura, ezta? Eta orduan batzuen aldetik mesfidantza, beste aldetik adoktrinamendua dagoela, nolabait ukabilkada horiek ematen baldin badira bat modu batean zein bestera, akordioa aurrez nolabait itxita dago, ezta? Bueno, nik uste dut hemen badaoz elemento batzuk adostasun nahiko zabala dagoena hezkuntza komunitatean eta alderdietan ez daudela eztabaida handirik. Nik uste dut hizkuntzaren inguruan orokorrean antzeko planteamendu bat orokorrean zabalduta dagoela, kurrikulum propioaren beharra. Nik uste dut era baten edo bestean ere hor badagoela eta nik uste dut herri honetan daukagun gatazka nagusia hezkuntzarekiko da zerbitzu publikoaren definizioa. Hori, bueno, badakigu gure hezkuntza sistemaren erdia zelanda publikoa dela eta bestea kontzertatua eta horretan, bueno, bagaude eragile batzuk pentsaten duguna gaur egunan dugune zerbitzu publikoari buelta bat emon behar zaiola, ez dela egon behar titulartasunari lotuta eta Europako beste zenbait tokietan daukaten publikotasun hori agian eredugarria dela guretzat, Finlandera aipatu da, baina guretzat igual Flandesen dagoena edo Holandan dagoena eredugarriagoak dira, baina uste hortan hortan dago momentu honetan egon daiteke hezkuntza eragileen arteko, bueno, ni uste eztabaida nagusia. Baina guk askotan esaten dugun bezala, hori gainditzeko hezkuntza eragileen eta alderdien artean eztabaida bultzatu behar da eta gero guztio jakinda nunda egon daitezken bakoitzaren marra gorriak, bueno, ia kapaz bagara gure hezkuntza sistema propio bat eraikitzeko. Hau da, eta horren barruan
zerbitzu publikoaren, hezkuntza zerbitzu publikoaren inguruko propio, definizio propio bat emoteko. Ez gaur egunean, ba, Frantzia edo Espainian, egia esan da, antzekoak direnak, ba, ekartzeko zuzenean, baizik eta beste bat, beste eredu batzuk, ikasi, aztertu, eta, ba, bueno, ba, aurrera eraman. Bueno, adostasuna beti da desiragarria, eta ala lortuko, te den edo, ez da? Bai. Bueno, ba, eskerrik asko. Zuen. Etzikoa, arrakastatxo izan da dira, Orion, herria, txikota. Eta zui eskerrak ere bai, nola ez? Eta mozte egun barru edo mentsi izango gara berriro ere, sorte pixka batekin. Eta albisteak orain bai, Olaia Urtiaga. Hongkoneko manifestariek gobernuaren elkarrizketarako eskaintza onartu dute. Ikasleek emadako ultimatuma amaitzeko 5 minutu falta zirela, gobernuak negoziaziorako deia egin die. Hala ere, dimisiorik ez dela egongo argi utzi du. Eta Jaurlaritzak etako presoak bergizarteratzeko proposamena aurkeztu du. Hitzeman ekimena voluntarioa da eta eginiko kaltea aitortzea exigitzen dio presoari. Dena den, ez dio bermatzen kartzelatik aterako dela, eskumen hori estatuaren eskuetan dago eta Ezkera Abertzaleak proiektuarekin kritiko azaldu da. Hitzeman programak Espainiako konstituzioaren 25.